Ei omen aldia, da egin de utopa, herri bat da porporka, topa eka borroka, gure baitan dagota, kantari tanta jendea, bihurtzen da uoldea, naiz hemen gauden ordea, urruntasunik gabea presoak daude urrun, ia zazpireun lagun, ekarriko ditugun, noiz nolata geronun, gure eskuetan dago, ezin da jasan gehiago, jendea dago kalean, eta preso kartzelean, hemen badago festa, aldi berean kezka, borroka eta protesta, beste gauzarik ez da, baina gure esperantza, gure bihotzaren dantza, lehen bagen eukan zalantza, sasia eta arantza, atera da lorea, aro bat dotorea, herrian ohorea, bozata humorea, baina luze da bidea, hause da adibidea, beraz bakoitzak berea, jardezala poterea, kompromisorik gabe, ez gera ez eren jabe, ez erreza bukatu, behar gera ohartu, zenideak hortxe daude, beraz bera hieri galde, ta zero karreteran, hor nola ibiltzen geran, hori ezagero broma, arazo basakona, gure baitan dagona, preso guztiak etxera, taizea espetxera, hemendik gure bersoak, euskaldunaren pausoak, naiz eta izan lausoak, zerbait dio itxasoak, bertan dago elmuga, ta gaitezen ingura, gure ideien guda, berriz ere piztu da, bagoaz denok aurrera, luzea dago karrera, alda dezagun jarrera, hau da lenguara zobera, eta bukatu arte, segi behar da jotake, haiek daude aparte, ta ekarri bitarte, horrela doa bizitza, gure eskutan dago giltza, gugera horren baldintza, eta izan konstiente, segi buru atente, horri da gure tema, irabaziko dena, gaur hemen Donostian eta Bilbon zazpian, gugera horren froga, kolosala izango da. Bueno, bertu zaio bai bukari emoteko ordua gai hau da. Eskerrik asko horren zain danoi. Ez ahaztu ondoren brindisa dongo dala, ondoren ekitaldixa eta arratzaldeko lautarritxatik aurrera kontzertuak egun osoko egitaraua hemen aterpeian goxo-goxo egoteko. Etorri bostot, azken agurren ordua gai hau da. Besterik ez, eskerrik asko eta bertzola isak despediko dira. Topa egin, o
esker zuen pazientziagatik eta nahi duzuten arte. Eguna ondo pasatu eta bai berdin eskazen mutila, baina bidea egin dezagun, elkartu gaitezen pila. Euskal Herrian zazpia beti ibiltzen da batan bila. Urtarrilaren zazpia ere haundia izan dadila. Egun hau ospatu behar da bersoz eta irriz, bersoz eta irriz. Txerri pare bat badegu, ondo joa begiz, ondo joa begiz. Jagizen duta daude Madril eta Paris, urrengo urtean txistorra jango degu berriz, jango degu berriz. Ehunka preso eta milaka sentipen, haiekin oroitzean oi direnak irten. Egunez egun segi gogor eragiten, taurtarrilean Bilbo jarrin irakiten. Segi dezagun denok bidea egiten. Guztia ez da tragoak hartu eta txistorra jatea. Hemen urratxak eman behar dira eta lana konstantea. Pakea sarri aipatzen dugu, bai baina zer da pakea? Nere ustetan hemen baldintza bat dago importantea. Falta direnak ekarri eta inor